Mexikoko eta Erdialdeko Amerikako maien ustez, lehenik jainkoek zuten kakaoa kontsumitu, eta ondotik jendek berdin egin zuten. 3.000 urte badu horrek, eta ez da geroztik deus aldatu. Txokolatea jastatzen duena, jainko baten pare bilakatzen da. Theobroma da kakao zuhaitzaren izen zientifikoa. Erran nahi baitu jainkoen haskurri. Hain zuzen, grekozko teos hitzak jainko erran nahi du, eta broma hitzak janari. Froga arkeologiko zaharrena Belizen aurkitu zuten. Oraino kakao ondarrak zituen ontzi bat. Horrek erakusten du Mexikoko golkoko olmekek jadanik hartarik jaten zutela, duela 1500 urte Kristo aintzin. Aztekek ez zuten sekula kakaoa landu. 400 urte Kristo ondotik, Bizkar gainean garraiatzen zuten Tabaskoko eta Sokonuskoko lurralde urrunetatik Azteken hiribururaino, hots gaurko Mexiko hiriraino. 1482 abenduaren 22an, Kristobal Kolonen lehenbiziko bidaian, Hari eta haren eskifaiari, haietarik batzuk euskaldunak, kakao bilak eskaini zizkieten, baina ez izaien bat ere interesatu. Kolonek bere idatzietan amandak bezalakoak zirela idatzi zuen. 1502an, Kolonen laugarren bidaiako lau karabeletarik bat Bizkainia izenekoa zen, Martin de Fuenterrabia kontramaisuak Getarian eraikia. Orduan, lehenbiziko aldiz kakao haukan zuten edateko, bihiez egina, bainan kiratsa zen, eta ez zizaien gustatu. 1519an, Hernán Cortés Mexikoko itsasbazterrean leho geratu zen, eta Moctezuma bigarrena enperadorearen gortera joan. Harritu zen, han, zenbat txokolate kontsumitzen zen. Gainera, kakao bihiak tratu egiteko baliatzen zituzten, eta diru amandak deitzen. 1550an, konkistatzaileek eta erlijio ordena zenbaitetako misiolariek Carlos Habsburgokoari kakao bihiak igorri zizkioten, eta haiekin batean txokolatearen egiteko behar zituzten tresna eta argibideak. Oaxacako xerorak Guatemalar batzuek zuten lehenbiziko aldiz kakao ehoa urberoarekin eta azukrearekin nahasi. Europara sartu zen Espainiako koroa osatzen zuten herrialdeetatik, Flandriatik, Herbeheretatik eta Italiako alde batetik. Baionatik ere sartu zen, Ana Austriakoa Luis XIII ezkondu zelarik. Baina egiazki, txokolate zale bihurtu ziren Maria Teresa, Ana Austriakoaren iloba, Luis XIV ezkondu zelarik 1660an, Donibane Loizunen. 1700an, holandesek Europako kakaoaren merkataritza monopolizatzen zuten. 1728an, Karakaseko errege konpainia Gipuzkoara sortu zen, kakaoa zuzenean komerzializatzeko. Baldintza bakar bat bete behar zen. Indiarako bidaiarentzat beharrezkoak dira 2 itsasontzi eta 2 fragata. 2 fragata horiek Laguaiarara heltzean iruzurrezko merkataritzari eta kontrabandoari buru egin behar zieten. Bestalde, baimen berezi bat eskatzen zuten, baituak zituzten salgaien saltzeko. Alabaina, interesgarriagoa zen ontzi atzerritarren kakaoaren baitzea eta konfiskatzea, bereziki Karakaseko koloniekin kontrabandoan ari ziren holandesenak. Gisa horretan, erregearentzat, Gipuzkoarentzat eta kontsumitzaileentzat irabazi franko heldu zen. 19. mende erditsuan, Espainia munduko lehen kontsumitzailea zen, eta Gipuzkoan zen txokolate gehienik jaten eta edaten. 1888an, Iruñean 53 txokolate egile baziren, eta Donostian ere beste franko. 1961an, 10 txokolate egile baziren Tolosan. Alta, 1900ean, Britainia handian, Alemanian, Frantzian eta Estatu Batuetan, Espainian baino hainitz txokolate gehiago kontsumitzen zuten. Holandan, Espainian baino doi bat gehiago kontsumitzen zen, eta Suitzan bezain bat. Gaur egun, Suitza munduko lehen kontsumitzaileetarik da. 1950ean, 4 txokolate gile baizik ez ziren gelditzen Tolosan.
Auskalo zein hasi zen 1680 urtean txokolatea eta konfiteritzan gure etxean. Auskalo, ez dakigu izenez zeintzuk izan duziren, konfiteri ezala bai. Ondoren ja nire etxeak hartu zuen 1985 urtean Anakleto Berreta konfiteroari hartu zion txokolateritza, konfiteritza eta argizaritza. Hortik aurrea, ja, atxak segitu zuen da nik 1983 urtean, 10 urtekin, hazin izen txokolate iten, guztian, zergatik azukrik etzion pasten egiteko, en cambio, bazeon, bai argizarie, eta gobiernoak ematen zigun kupo bat, azukrea eta kakaoa txokolate egiteko, eta hortan ekin gendun aurrera, makinaria aldatu gendun, eta 1983 urtean, hasi ginen ja txokolatea, antzinako teknikakin uzten. Eta hasi ginen ja teknika berrikin txokolateeko gauzak, bonboiak eta txokolatek eta tabletan beste erabatea. Garbi dakitena da, nire aita zanan osaba, da 19. mendian erdialde jaio zan, arekeroia lan honetan Tolosan eskontzakin Tolosa etorri zan, Tolosako batekin eskondu zan, eta jain zituen jarraiz ezun hortan, baina leheno bazien familikoak. Ni hasi nintzen ekainak 1970an, 15 urtekin. Baina aurretik artizauak azten ziren 13 urtekin, eta 2 urte lehenago. Baina egiten dauen kontraktuekin. Unibertsitateko artxiboan aharketan dira kontratuak, esaten dagoena 2 urteako izango dira, eurak ordainduen bidauen maixuari erakustietik, eta honerakoin maixuago artizaua dakoin obligazioa emuteko arropia, lua eta bazkaia. Eta horrek oso gogorra zan, zatek ez dinauen urten etxetik euren baimen baik. Inkluso meseta bateko hango maixuekin fan bizan. Zeratik, ez da ongura sekretu horik, lehen sekretu esan txokolatia, ez da ongura esatia beste batzu zela egiten da. Ni batzen naiz, etxe osoa zan konfiteritza eta bizitza. Eta zukaldea zeon arreunego bizitzan, eta zukaldetik jetxinitzen bera, makina zeon tokiran, eta txokolatea itena izan da, txak esan zian, nahi aldezu probatu txokolatea, eta nik esan nion baiezkoa, eta behatzakin sartu nun, hartu nun kakao, txokolate pixkat hauan sartu nun, ura zan mikatza, ura zan, astrigente izaten da erderaz, ura zan kakautza, azukreipe, eta nik jarri nun arpegie, nire atia parrez gelditu zan, eta nik batu nintzen betikoia kakaoa zertzan, ikasi nun. Aita izan txokolatia egiten, da ontzi aitako batekin, hankan adarrakin, estopoin da erori nintzen, da marka hemen daukatu haindikan. Da nire bizi guztin marka hori nire honekin eman godet. Lehen esan detena, identitatean marka bat, hori lujo bat, josinik ez du. Eskualdunek erabiltzen genuen kakaoa Sokonuskotik, Karakasetik eta Guayakiletik heldu zen. Gure lantegietarat zakuetan heltzen zen. Kakao bihiak sigortzen ziren zartaginetan. Kuskua kentzen zen azala eta hasia bere izteko. Zenbaitek kuskua erabiltzen zuten pipatzeko edo infusioak prestatzeko. Bihi garbia ehotzen zen zuzenean metatean, urtu arte, eta ondotik azukrea eta irina gehitzen zaizkion. Kanela zen gehienik erabiltzen zen espezia. Zurezko zaparri batean xehatzen zen eta txokolate oreari gehitzen. Txokolatez egin lehen biziko formak, opilak edo mokorrak ziren. Aziratik kakaoa etortzen zen Mexikotik. Eta fama hundiez egon Sokonuzko izena zuen kakaoa. Eta kakaoarekin itezen txokolate berezia. Gero ondoren ja Kompainia Gipuzkoana de Caracas, Gipuzkoarrak sortu zuten soziedade hau eta ekartzen zuten Caracasetik. Caracasko kakaoa oso hona zen, Sokonuzkokin naztuta itezan txokolate berezila, eta gero bai itezan naztu segun ze prezio, segun ze kalide, Guayaquil kakaoa.
eta gero gerra sortu zanean, gerra zibila sortu zanean, orduan kakao horiek ziren etorri. Eta bakarrik ibiltzen gendun, gobernok ematen zigun Gineako kakaoa. Orduan zer egitezan, kakaoa hartu eta zigurtu egitezan. Nola? Batzuek egitezuten paila, kobrezko paila batzutan, brazero bat jarri azpitik, eta han pixkanaka, noizen menien buelta hemen da, egitezan zigurtu. Hoizan, erabat, gehientzunak ibiltzen zutena. Zenbait lekutan ibaietako jare zuria erabiltzen zen, eta zartaginean berotu ondoan, kakaoa gehitzen zaion. Metodo hori erabiltzen zen, kakaoa etzedin ege. Eta beste bat zen bomboietan jarri kakaoa barruan sartuta eta bueltaka zigurtu. Kakaoa behin zigurtu ezkeo, kriskras errez egiten du. Orduan bat egon bi era, bat makinatxo bat, guk beti euki gendun eta gure aurrezkoak ebai, eta haiek ite zuten makina zilindro batekin, koska batzuk bazitun, bota kakaoa, bueltaka eta ite zana zan, txikitu. Orduan, ganbelakin guk ite genduna da, azalak endu. Baina gero jarri endu makina horrei ventiladore bat, eta txikitezun momentun, kakao erotxe zanean, aizeatu itezan eta aize horrek nola azala pisu gutxigo daukan alea paino, jutezan kanpora azala. Beste erabat bazan, morteroa jarri eta bota han kakaoa eta mazo batekin txikitu. Handikatea, eta gero, bai ganbela batekin aizeatu eta azalakutezan kanpora. Horiek ziren gure sistemak kakaoa txikitut eta azalak entzeko. Urteaitan, gerra ondoren, tabakoare razionamentu gogorran azpin zen. Da errezaile txikintzako hor jungo zen, baina errezaile handiziantzako problema handia zen. Tabakoik ez. Eta kakao nazaloi aprobetxatzen zuten batzuk txiki-txikin da tabakoa bezala. Mila urte inguru Kristo aurretik, eta 1800 urte arte, bai Mexikon, bai Ameriketan, bai Alemanin, bai Frantzin, bai Inglaterran, bai Espainin, bai Euskal Herrin, pieza bat izan du da betik eta toki guztietan txokolate egiteko. Eta izena du metate. Zertzen harri hori? Harri hori zen koltsa bat bezala, baliz bezala, kurro batekin eta eskuzko zilindro bat. Eta orduan, harri hori itezan berotu, eta 60 gradu eskaz arte, eta gradu horietan kakaoa urtu egiten da. Metatearen erabiltzeko modua, 1752an aldatu zen Frantzian, de Buisson jaunaren eraginez. Orduz geroztik, ez zen gehiago belauniko ehotzen, baizik eta zutik, eta mahai horizontalean. Langilei, neke zitzaien egun guztian belauniko egotea metatearen aintzinean, eta harriaren berotzeko metatearen azpiko suaren beroa eta gas jarioak jasatea. Ondoren, 1800 urte batzuk aurreaz, ezkero, sortu zen taona makina. Zer zen taona makina? Diote sortu zela olioa egiteko aziturakin makina. Zer zen makina hau da borobila, zekuen kanal bat bere inguruan, azpitik sua jartzen zen, berotzen zen harrie hori, harrie berezi ezan, getariko harrie, igeldoko harrie, areniska, eta itezan azan, egurrezko rodillo batzukin, itezan
asto bat o mando batekin bueltaka ibiltzen zen, eta ona hori eta txokolatea ala egiten zen. 1928an argindarra etorri zanean, oinetiko gerekak egiten dauen argindarrekin iso kakao hori. Eta zengote 1928an oinetein egon ziala 3 leku desberditan 3 gauza desberdin egiten. Metatia, taonia eta argindarrekoko isoteko makini. Ze txokolate egiten zen, txokolate egiten zen indartzeko, eateko. Jo, ondoren ja hasi zen txokolatea eskukin jaten. Eta orduan hasi ziren kakaoak kalidade hobea, hasi ziren porzentakek hobeak, kakao gehiago, azukre gutxigo, irina gutxigo, eta orduan kalidade etortzen zen, ze klase kakaoa, zenbait kakaoa, eta zenbait irin eta zenbait azukre. Hortxe zion ekilibua. Eta baita ere txokolate batzuk baziren irinipe, kakaoa eta azukrea. Frantzin itzezan txokolatea harinagoa, Espainia itzezan lodigoa, hemen guztua den duen txokolate lodigoa, eta beti kanelakin, eta Frantzin bainilakin. Osea, alde hori bat zeon batetik bestea. Tipo bakarra itzezan, tasako, guain egiten da modukoa, baina espeziak eixoki, kanela, bainila, piparrak, eta esne hautza etorri arte. Esne hautza etorri zanean revoluzioa egin jaben, eta egin jaben txokolatea bai moldea egiteko, bai jateko, abaniko gehiago gauzak gertaketako. Txokolatea in ondorean, ateratzen gendun mai batea, pixu bat, 2 plater txokin, pixu txikik, eta kutsilio batekin ite ziren 200 gramoko piezak, eta jartzen ziren tableta horietan zartu, behatzakin zabaltzen zen, geho, tabletadora batekin berdintzen zen, eta jaiztegen ditun eskatza. Eskatza zen gure etxea, gu bizi ginen etxe hartan, eskatza itxite jote zen, ardizko eta ospela zen eskatza, eta han jartzen ditun tabletak, eta ite ziren 16-17 gradu bat zeon orduan eskatzan, eta ite zen txokolatea gortu, eta hoxe zen gure txokolate nola ite zen. Baita ite zen beste erabatea ere. Eta hoxe zen, hartu partetxo bat, pelota bat bezala eta bota eta hartzezun astokakan forma. Orduan hori arizkurren, bastan inguru horietan, txokolate horrei esaten zizeion astokakak. Tolosan egite zen, forma horako txokolatea, asto pastilla finagoak ginen Tolosarrak. Eta zango esan, egite zutena da, bai txokolate horita deitzen zuten kagarrutaz. Eta gero gure etxean hau gotzen naiz, egite zen beste bat Lucia, da izen horrek izaltzen zen, txokolate Lucia. Lucia zen moldei gabekoa, eskukin. Purun tankerakoa. Azbixen ipitzu zen papela estrazakin, eta botate ziren 250 gramoko tableta txokolateak. Eta oindako moduko markia baina itxezan goitik, eta itxezan bordiniekin. Papelak gero itxezan otzitu, eta papelakin enbolbi. Eta gero ja etorri ziren tabletak, moldiak, eta horrek ja atozen personalizatuta. Bakutzak ikutzen da bere ontzak eta bere izena, zaleken Loyola, Gereka, Orbea, Behin moldiek etorri zenean joalatazko moldiek, horrekin bizan txokolatia pixu betete zenean, bizan amoldau. Eta amolda egiten daren gainean bizan lisotu goiko partia eta zulo gana tapau. Bebazinuekin, itxezan txokolatia liso ipin. Artizoak hasi ziren paketi egiten, tabletak enbolbitzen eskuz. Baina emakumien lana zen, lan emakumien. Eta enpaketa hori ekarri arte. Gerra ondorian problema hor zen, kontrabanduak, gauzak ez ziren aiaiten, eta pentsadoan ekartia Frantziatik makina bat
despeziauta, eta ekarri hon astu gainean. Eta behatzi astu dezeman ziren. Detorezien fabrika. Montado emakin hori, eta ikuiten dauen minutuko 100 bat tableta. Da ulmako, oinetiko ulmakoek, makineko pixau, eta 80 tabletan ipini minutuen, hobetu, eta gero Espainian saldu txurru aletxe. Da hortik sortu zen oinetiko ulma. Txokolatea beti, etxen indako txokolatea, etxen saltzen zen. Bagen duen gure klientela, bagen duen gure bazarritarra, bagen duen gure jendea, eta etxen saltzen zen. Gerra denboran, gobiernoak ematen ziguten hainbeste kakao, hainbeste azukre, eta orduan guk inberen txokolatea, eta gobiernoari bere eskutan jarri, eta haiek esaten ziguten ze herrita bialdu kartila bidez razionamentutan emateko. Horren ondoren eman ziguten, parte bat, kupo hortik parte bat, txokolate berezi bat iteko. Hainbeste kakao, hainbeste azukre. Eta kilo erdiko tableta handi batzuk, eta gainean jarri behar zen txokolate espezial libre. Baina beti txokolatea saldu dugu, etxean indakoa, etxean. Lehenengotan txokolatea urtuta jatezan, bai oeatezan, bai oizniekin o urekin, sortu urekin. 1929an, 20an, 30an, hasi zen txokolatea merinda modu. Txokolate nahiz da berdina esan, merinda modu. Txokolate on baten edateko, urez beteriko txokolate ontzi bat ezartzen zen sutan. Bero-beroa zelarik, gehitzen zitzaizkion txokolate opilak edo mokorrak xehaturik. Zurezko ehogailu batez nahasten zen, txokolate haguntsua erdietxi arte. Txokolatea aspalditik ekoizten da Ipar Euskal Herrian. Baionan, 17. mende ondarean plantatu ziren lehen txokolategileak. 1670 dokumentu ofizial batek frogatzen duen bezala. Euskal Museoan ditugun objektuek istorio hori azaltzen dute. Txokolate argi bat da eta txokolate baba jadanik txigortua eta zuritua, hor txokolategileak ematen zuen, eta azpian bazen ikatza, argia berotzeko, eta arrabolarekin hola pasatzen zen, holako txokolate argiak 17. mendetik goiti baliatzen zituzten. Hemen dugu txokolate ontzi bat, holako txokolate ontzietan txokolatea prestatzen zuten, edari bat zen, eta urarekin nahasten zuten, eta gero
ondoan den apargailuarekin haguna sortaratzen zuten. Hemen badugu kanela mortairu bat. Olako mortairuan kanel ondoaren azala lehertzen zuten, sehatzen zuten, eta gero olako bahean pasatzen zati lodiak baztertzeko. Txokolate gire horiek, txokolatea prestatzen zuten Baionako nobleentzat eta burgeseentzat. Erran behar da, txokolatearen fama segitu dela eta gaur egun ere Baionako artisauek segitzen dutela tradizio hori eta Baionako txokolatea beti famatua dela. Famatua eta preziatua. Hor dugu besteak beste, Portu Berriko karrikan Cazenave txokolategilea. Cazenave txokolategia sortu da 1854ean. Eta hemen, badu laugarren belaunaldia ber familiarekin girela. Hori da Benboar familia. Hemengo berezitasuna da gehien bat txokoleta beltza dela. Gero beti egiten dugu gure txokoleta guaurek, babak errezeitzen ditugu, erosten ditugu babak, ordean Perutik eta Ekuadoretik. Eta guk egiten dugu, tresna berezi batzu dira laboratorioan, ordean lehenik erretzen ditugu babak, gero erreta ohitzen ditugu eta azalak kentzen ditugu, azalak. Gero hortik pasazten ditugu eiera batitaik. Eiera hortan kakao hori sehatzen da ongi, pasta bat bilakatzen da. Eta horren ondotik gero berriz beste tresna baten barnean ezartzen ditugu, hori da eiara bat bezala, bi errota hondiek ilan, eta hor kakao hori ongi sehatzen da eta bilakatzen da likidoa bezala. 28 orduz hor nahasten dugu, errota horiekin, eta gero pasta hori ukan ondoren gehitzen ditugu edo sukrea edo esnea edo behar diren osagaiak. Txokolate forma eta mota guzietarik aurkitzen da hemen. Ipar Euskal Herriko herri frankotan, ageri dira txokolatearen historiaren aztarnak. Besteak beste, Uztaritzeko hiribe ere karrikan. Lehengo Dunat txokolategi ospetsua, Haira familiaren esku gelditu da 19. mendean, ondorengoak atxiki dituen oroitzapenen arabera. Haira txokolategia etxi zen 1965. Familian atxiki ditugu tresna batzu, moldeak, paper batzu inguratzeko txokolatea eta goxokien emaiteko boltsak. Uztaritzen beti, Mordotxo eta Purgoko karriken bide gurutzean, txokolatearen tradizioa oroitarazten du 1684ko etxe erraldoi eta ederhunak. Txokolatenea izena baitu 1789 geroztik. Gaur egun, txokolatearen famak jende hainitz erakartzen du Ipar Euskal Herri barnekaldera ere. Ezpeletako Antion txokolategia lekuko. Urtean, milaka bisitari hortik iragaiten dira. Nola zezaipa ere, Baigorin berriki plantatua den Laia txokolategia. Tradizioa eta modernitatea uztartuz, lagun artean edo familian, hemen ere txokolateaz gozatzeko parada eskaintzen dute. Eta agian luzaz.